Ongi etorri Uretxu Zumarraga ikastolara, etorkizuneko euskal herritarrak hezten dituen guraso eta langileen kooperatibara. Pertsona euskaldunak sortzea dugu helburu. Euskaraz bizi diren herritarrak, euskal kultura eta nortasuna egunerokoan bizi dituztenak eta horiek bizirik mantentzeko konpromiso erakusten dutenak. Ez hori bakarrik, ikastolan munduko beste kultura naiz hizkuntzekiko begirunea eta jakinmina adierazten duten herritarrak nahi ditugu. Hizkuntzek gizarte mailan betetzen duten funtzio sozialaz ere jabetzen garelako. Euskara eta euskal kulturaren garapena ditugu ardatz. Eta hori lantzeko, euskal kurrikuluma eta pedagogia aurreratuak baliatzen ditugu. Eta ez gara bakarrik ari gainera. Ikastolak Euskal Herriko 7 lurraldeetan hedatuta gaude. Eta denon artean, euskal herritar orori zuzendutako euskal hezkuntza sistema propioa eraikitzea dugu helburu. Ikastolako ikasleak euren burua ezagutu eta besten aurrean bakoitza den bezalakoa izateko gai sentitzen diren pertsonak izatea nahi dugu. Norbere emozioekin modu kontzientean lotuko direnak eta bizitzeko egoren aurrean emozio horiek nola kudeatu ikasteko gai direnak. Hori baita konfiantzaren oinarria eta erronka berri aurre egiteko gakoa. Helburu horrekin egiten dugu lan. Ikasle eta irakasleen ongizate emozionalari gertuko jarraipena eginez, horretarako prestatuta dagoen profesional talde zabalarekin. Behar dituzten trebeziak eskuratzeko, 0 urtetik hasi eta 18 urtera arteko ibilbide osoa eskaintzen dugu. Hasierako urratsetan, mugimendu librean oinarrituta autonomia garatu ahala, proiektu ezberdinetan murgilduko da ikaslea. Gaitasun berriak eskuratzarekin batera, ikasketa horiek integratu eta testuinguratuko dituzte. Horrela, biharko herritarrak etorkizuneko erronkei erantzuteko prest izango dira. Ikastolaren jarduna ez da eskola orduetara soilik mugatzen. Goizeko lehen ordutik martxan dagoen zaintza zerbitzua, Bertako sukaldean prestatutako bazkaria eskaintzen duen jangela, eta eskolaz kanpoko nahiz epor garaiko aisialdi eskaintza ere ikastolaren parte dira. eta guzti hori gurasoen eta langileen parte hartze zuzenarekin. Izan ere, ikastola hezkuntza kooperatiba integrala da. Eta hori esker, ikastolaren komunitatea osatzen dugun pertsona guztiok parte hartze zuzena eta erabakimena ditugu ikastolaren kudeaketan.